Aiet jauregia, bai, esan. Haupa familia, ze uste zenuten, gutaz libratuko zinatela? Hemen gatoz, sorginak eran moduan, gau beltzarekin hemen pilpilean. Kaixo, kuadrilla! Alo, presidenta. Normal, beti bezala. Tesa, Ibai, Miren, Ekine. Kaixo denoi! Kaixo. Bueno, gau beltzakin datorki. Zatozki guteketek, zer moduz? Nik arlista gustora hemen egoteagatik. Nik arlista nago, jantzita. Gau beltza. Bai, zergatik ez. Zergatik ez? Elegante beti bezala. Zu hartzpanda? Bai. Bateu, jopitxu jo, edo ez dakit. Eta miren dago horaztian, Bai, zindak esan izuet, diate politagoa nagoela ez bazait ikusten, eta hola xe. Inork ez di hori esan. Ez. Orain musukoarekin aurpegia estaltza ez da delitua. Hori diogu. Begia edazkatzen. Zi diogu, ez du Madrilen Ja zer bukatuko. ez den delitua jazakigu, eta zer bai ez da ere. Gau beltza. Ekine, gau beltza, Bai, zer. bai, Zer gau sorginkeri egin behar duzu Gau beltza, eta izen gehiago ere badauzka, baina gaur gurean gau beltzean oso aditua, gauean orokorran aditua da, baina gau beltzan bereziki aditua Miren Legorburu. Miren, gauean, beltzean eta harimen gauan. Baina gauza bat esango izuet, hasteko gaurko eguna zirutzen zaizuen musika pixkatekin hasten badugu. Pixkat animatzeko, ez da? Zezuek badakizuek gu behar gaituzuela pixkat animatzeko. Eta zer jongo gea? Iruñara, Malaier bat, eta zergatik? Baietz, baziati bai, euskal sortzaileak hola publizitatzeko ez daukagulako aitzakiri beharrik. Ali, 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 le, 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 le. Ali, ali, la, le, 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 le. A la muerte se lo digo yo, que se llevará, a la muerte se lo digo yo, solo quedará mala hierba, a la vida se lo pido yo, que me dé un poco de libertad, a la vida solo le pido yo, que me lleve por el camino de tierra. Navarra tiene cadena. Esan izuen erritmo pixkatekin hasi behar genuela, orain animosogo. Eta Ekinek ondo esan duen bezala zein da gure aditua gau beltzan. Baroski, miren, bideotxoa lehenik eta behin. Navarra tiene Gau beltza, bai. Harimen gaua, ez? Gure aurrekoek ospatzen zuten hildakoen eguna, herrito batzuek oso zehatzak zituzten, dena antolatuta zuten, eta guk herrito haiei ez genuen gure burua hor ordezkatuta ikusten. Gaur egun gazte batek ez du planteatzen bere bizitzako erronka bezala panteoi bat erostea bere etxeko edukitzeko erabat aldatu da. Igual bizitzeko. Egian pixu bat baina merkexego igual izango da. Polloen zulo bat. Antzera ibiliko da, baina bueno, orduan ez dugu ikusten, gure aurrekoek zituzten herritoetan gure burua ez dugu ikusten, baina galdu egin ditugu, ez? Azkenean gu heriotzaren aurrean nola jokatu, gure amonak eta bazegiten zer nola jokatu behar zuten, zer esan behar zuten, lutuak zenbat denbora behar zuen, gaur egun hori dena galdu da, baina zorionez, herritu berriak sortzen ari gera, eta gainera, ikusten zen nolapait inposatutako, mundu mailako Halloweenen ospakizun hori, eta zorionez antropologo batzuek ikerketa bat egin zuten, ikusi zuten Euskal Herrian lehendik ere bazegoela udazkeneko neguak luzatzen diren garaiko herrituak, eta gaina oso antzekoak zirela, izaeran eta formetan eta munduko beste edo Europako beste tokitakoekin, eta haiek berreskuratuz egin dute proposamen bat, zergatik ez dugu gau beltza ospatzen.
Proposamena aurretik herri txiki batzuetan, herri batzuetan egiten ziren, olako saiakerak eginak ziren, orain dela 2 urte proposamena horreri forma eman eta zabaltzen joan da. Gaur egun okerrez banago 100-tik gora herri edo auzo herri ospatzen dute, eta niri izugarri interesgarria iruditzen zait, batetik, pandemiak itxita eduki gaituzten honetan gazte horiek edukiko dutelako behingoagatik baimendutako festa bat egiteko aukera, baina beste batetik ematen dielako festa ezerretik sortzeko, aukera ba. 80. hamarkadan konparsek Bilboko aste nagusia egin zuten, Marijaia asmatu egin zuten eta horrela, baina orain bazirudien dena inventatuta zegoela. Orduan, polita da, generazio berriagoei aukera ematen dielako bere inguruarekin festa bat prestatzeko, asmatzeko, beti ere gai honen inguruan, gauak luzatu, egunak laburtu, garai aldaketaren inguruan, eta interesgarria da proposamena honek berreskuratzen ditulako gure lehengo ohitura batzuek, baina bai proposamenak esaten duelako ahalegindu beharko genuela festa euskalduna, inklusiboa, berdintasunean oinarritua izaten horra jartze ditu, nolapait oinarri batzuk gero hortik abiatuta norberak egiteko, baina nahiko genuken gizarte horretaruntz edo eramaten gaituena. Gainera, Miren, esan duzuna, 100-dik gora herri auzo, ikeragarria da, hitz egiten ari garenean, hain epe laburrean izan dela, ez da? Hori da, bai, ikusten zen nolabaiteko inbasioa, ez? Orain dela 4-5 urte hasi zian hirietako auzoetan eta horrela Halloween festak eta antolatzen, eta herri txikietan ere ikusten zen nolabait hori bazetorrela, eta beharra hori detektatu, eta erantzuna berehalakoa izan da, jendeak oso gustura hartzen du, gaztei gai hau gustatu egiten zaie, ez? Beldurrak badu xarma berezi bat, eta gazte ez direnei ere ematen die, hori, azkenean garai hauetan egiten genuen hori egiteko aukera, ez? Heriotzaz hitz egiteko aukera, gure errituak bersortzeko, berformulatzeko aukera ematen digulako, inorri kopiatu gabe, guretik abiatuta. Oitxe esan dezu, Miren, eta ikusteko gainera aurreratu duzuen irudi horiek badute jarraipen bat, ea ikusteko aukera daukagun, eta jendeak irudi horiek edo ideia horiek ikus ditzan. Ikusten genuen bezala. Familia osoa. Bai. Gaur hemen bezala. Bideo horretan agertzen diren kalabazak eta nire familiak egindakoak dira. Oso hurbiletik tokatzen zaigu, baina, azkenean da hori ez, sortu ditzagun, ohitura berriak sortu ditzagun, beti ere norabide txukun batean, ez? Kontutan hartuta euskaratik berdintasunean eta egindako festak sustatu nahi ditugula. Esan zekego bat? Bai. Bada pixka bat kontraprogramazioa ez da. Oso kontraprogramazioa. Niretzat, ahots kritiko bat izatearen. Bai. Barruan beste bideo zatia sartu dugunenago eta gerozu. Barrura bideo, mesedez! Ondo dago, kanpotik etortzen zaizkigun eraso kulturalak eta Halloween erabat da eraso kultural bat, ez? Europa osoan zehar, Frantzian esaten derako asko ospatzen da, eta baina, bai iruditzen zait, gau beltzaren kontu hau, hainbat herritan, nik txikitan, edo pentsatzen dezuek ere, ez duzu segula entzun, eta nik ere ez. Orduan badala pixkat invent bat, hori, kontraprogramatzeko, eta sortzeko hemen inoiz ospatu ez dugun, nik behintzat. Kontua da bai. Etxen, errin bat bilakatuko dugu, bukatu beza, tesan, bukatu beza, gero bideo gehiago ikusiko ditugulako. Hemen kritikotasuna entzun eta bideoak sartzen ditugu. Tani erdian.
Zuk ere Kontuz. iritzia izan Kontuz, dezakezu, Ibai. Ez, osea, hemen inez la anglofilia ofiziala, ez? Anglofiliko ofiziala. Egia da, alare Mirenek esatezuna, bai ospatu dela. Bai ospatu dela. Etxoen bukatu behar du. Rin! Bai, ospatu, nik nire inguruan, inoiz ez, bueno, nire donostiarra naiz, eta igual donostin beti izan gara kaskarina. Gau beltza eta donostia. Eta tanborradatik aparte, bidez gutxi. Ez, gure ama... Barkatu, Santo Tomas eguna oso Hor dago. importantea da donostia. Gure ama oiartzuarra Itxoin, zen. baina Mirenek erantzun aurretik guazen irudi batzuk gehiago ikustera, hau behar bezalako katualizateko, barura mesedez. Gure amak, zenak, oiartzuarra izanik ezagutzen zuen. Ohitura hau ezagutzen zuen, berak bizitakoa da, kalabazak ustu, kandela jarri eta bide ertzetan jartzearen agendea izutzeko, hori beak kontatzen zigun. Beak pentsatzen zuen inauteritan egiten zutela hori. Eta gero konduratu ginen ez gau beltzarekin, kalabazak garaia honetan egoten direlako. Kalabazana nondik datorren. Ja, bueno, esate dizut Europako ohitura zeak diala. Baina, nik esaten detena da, hori, etorri zitzaigun, edo inposatu nahi badezu, edo proposatzen zitzaigun eredua zen mozorroak erosi eta konsumitu. Eta hau... Alegia inauteritan egiten dena. Hori da. Eta honek proposatzen duena da... Barkatu segundu bat, Ibai, eseri nahi dezu hemen nerekin. Ez Baina nik dugu uste dut jotzen. Mirenek aipatzen duena arira, ez? Bada nolabait uztartzen direla gaurkotasuna, baina ez, bestela zertara datozein beste kalabaza eta historia, Hori da, ezta? Miren, ala ere aukerez banaiz, gaur ekarri duzu adibide bat erakusgarri gaurkotasunetik aintzinako ohitura batzuk, ez? Ospatu daitezkela xosari gastatu gabe gainera, eta etxean dauzkagun trapuzarrekin, nolabait beste espiritu edo behintzat beste personaia batzutan, ez? Gorpuztuta. Hori da, edo? kontua da, proposamena honekin aurrera dijoaztenen artean, badaudela antolaketa eredu ezberdinak, badaudela gaztelekuak, badaudela auzoetako festak eta antolatze dituzten komisioak eta badaude ikastetxeak interesgarria iruditu izaienak euren gazteen artean hori sustatzea, ez? Mota hontako festa bat sustatzea, non gehiegi gastatu gabe, beldurraren inguruan jokoak eginez eta horrela, heriotzaren gaia eta landuko den, eta bueno, adibide gisa, horre eta ikastolak, azkeneko 3 bat urtetan edo egin duena, eta ekarri dugu bideoa ikusteko, ikastetxe batek egiten duena. Barrura!
ikusten dezuen bezala, modu handi batean egindakoa, diru bat badago, baina ikastetxe horrek apostu egin du bere gaztei hori egiteko. Beste herri batzuetako eredua oso ezberdina da, benetan da etxeko zapizarrak kendu jarri aurpegia estali, eta baina interesgarria dana da, herritu berriak sortzen ari garela heriotzaren inguruan, eta gazte horiek edukiko dutela gai honi buruz hitz egiteko eta behar bada beste batzuek bidean gelditu gera, eta hori faltan dugu. Orduan, helduok ere hausnartu beharko dugu joan zaizkigunak zenola agurtu nahi ditugun, nola nahi ditugun oroitzapenean eduki, beraz, pandemia honetan joan direnei betirako argia guri hutsune handi bat utzi diguten zat bezala, betirako argia. Hitz horiekin, Gau Beltza. Bale, eta orduan, Eta miren hitz egiten zegoen bitartean Tesa, zeo zer esan nahian Tesa, zurea da hitza. Baimena eskatzen dut hitz egiteko, eta asko da, Txintxo etorri za kurtsotan bikain. oso ondo, Zumalakarre giren espirituak gorpuztu dut Tesa, eta orduan alaxe dator. Ez, emakume ibernikoa naizelako orain. Guen gemaketanik ama komunean gauza badukagolako, titanioa. Gau Beltza, Tesa, Gau Beltza. Bai, titanio daukatu, barkatu. bionikoa. Bai, alaxe da. Bueno, Mirenek esaten zuenaren harira, oso bitxi eritze zait, eta noizbet itzengo dugu, eta zuzeago, eriotza eta beldurra lotzea, ez? Osa, nolabait, gure subkonstiente horretan sortzen da, eriotzarekiko beldurra, eta orduan, azten gara, pentsatuz, eriotzan topatuko duguna beldurgarria dela. Hori bakarrik esan nahi. Ba hortxe, horrekin ze gehiago, gustatu zaitalare bota duzun hori, bueno, ontaz hitz egingo dugu luzeago. Urte guztia pasatzen dugu, esaten hitz egingo dugu, eta hitz egiten dugu. Hori Tinderrez egin behar dagoenean. Tinderra beti dago, ez? Lehenengo saioa eta ja Tinderretaz hase gara. Beno, guazen memoria atzera egitera, izan ere guk memoria historikoa badugulako, eta hemen dena grabatzen delako ere, eta horren euskarriak baditugulako, galdetzen hasi natzaion ere buruari, eta gantxo, non zebilen, orain dela urte, zertan zebilen. Balako xetan. Sarnadila kalabazan, baina ez nadila gertu Intxaurrondoko plazan. Eriotza, iluntasuna, gaueko fauna, itzalak. Gure beldurraren DNA-an txertaturik dauden osagaiak. Azken egun hauetan, fantasia eta beldurrezko zinemaren astea burutu da Donostian. Zeri diogu beldurra? Zeintzu dira gure fantasia ezkutuak? Beldurrarekin fantasiatzen aldugu, eta gehiegizko fantasiek ez aldute beldurra ematen. Zer egingo ote zenuten zalantza guzti hauek argitu gabe. Horretarako daukazue Gantxet inspektorea. Fantasia eta beldurra. Zer gustuko zu gehiago? Fantasia, beldurra? Biak. Nolatan etorri zea? Oinez. Zate, pelikula batetik? Zer da mazumen? Hau, sekretu bat da, Bai, sekretu bat da. Bai, gero gaberak. Eta pista bat o spoiler bat edo? Ez, mozorroa. Fantasia eta beldurrezko zinemaren astea. Nola juten nahi da? Ondo, guen bengabitzaren eta itxasan nahiko divertigarria da. Konprauta beste zinemaldiakin, beste festivalekin, txistiak botatzen, salan, eta ondo hau. Igual, hobeto zubietan, zaldi karreretan. Lasarten agian. Lasarten. Natxo bat. Berandu nabil. Bostetan hasten da, minutu bat kenduko izu. Kamara gorroto ditut. Bai, galdera. Gorroto dizu, orduan horrek emate dizu beldurra. Beldurra ez gorroto di, gorrotoa. Nire gatik osteko bat, emango nio behar.
Amaika Televista es una televisión aquí. Amaika. De Jamaica. Jamaica, sí, ya nos gustaría. Eso está en el quinto coño. Bai, eta zuz ez da, zaldi jauna? Bai, Boia Horseman. Boia Boia Horseman. A ver, ingo izugu elkarrizketa horrekin, nahi bezu? Bai, baina orain lan petuta dago. Bale, hor lan gehiago, bale, gero. Zerrekin fantasiatzen duzu zure eguneroko bizitzan edo? Nik, hola, nahiko nuke ikusi Urkullu robot moduan, robot zibor moduan, eta horrekin fantasiatzen da. Fantasi gehiena da mugian dirua sartzea. Joder, ez dago bateria nahikoa, tarako. Hola, sinopsis bat hola motzian edo? Momiako helikopteroko pilotua izatea gaien. Girarlo hasi. Bai, zein gozen un orduan? Frankoren momia non baita eraman? Inorra. Buelta ardilla eman helikopteroari eta hori da, Eta zu bereziki zertzea, o zen gendro? Ni naz toy boy sataniko bat erabilia hoiena asko eta oin gure dau berak erabiltzea jentia. Eta gurekin zaldi gizona. Zer modu zaldi gizona? Nik izan ospetsua nahi, zaldi ospetsua. Bale, zerbait gehiago esango zen zure espeziekoen mezzun bat edo? Guztioi eta oso ondo. Zer nahiko zenuke, hola, fantastikoa? Fantastikoa, ez dakit, zombi gehiago eta vampiro gehiago. Zombi tipo Franco eta hola etortzen diela berriz ere eriotzetik edo? Ez, hori bere leku berrian ondo dago eta hobeto ezer gehiago jakitia eta listo. Eta independentzia, zer da? Fantasia, batzuentzako beldurra da, ez dakit, nun kokatuko zenuke genero hori? Hori, zientzia fikzioan, batzuentzako beldurra, beste batzuentzako fantasia eta beste batzuentzako nik ez dakit, amodiozko historia bat. Depende, batzuetan fantasia eta, fantasia, bai. Nik uste dut fantasia dela. Hoxe da, gure memoria historikoa, gure gau beltza, ez da, horratek ez da, pizzatua gaudela. Ze politia ez oroitzapenak. Gantxe beti bezala, zoro, parda xente egin dugu berarekin. Beti, baina emakume gutxi, ez? Emakume gutxi, ez da, bai? Oso gutxi. Duzu bezen okai zerbait. Bai, Esateko. Bai, nik uste, peldurra zagiala eta badaula hor, ez? Genero irakurketa bat, olako jaialditan zenbat, edo zentzu dian ikusleak, ez? Eta zenbat dian gizonak. Eta batez ere genero hortan, zinema genero hortan, beldurrezko pelikulen bueltan, ez? Nola mugitzen dian gizona batez ere? Zenbateraino aldatzen den, ez? Emakumezkoak direnean. Sustoa da.
Dagoen nago sustorpeia. Emakumezkoak direnean kultura gehien konsumitzen dutenak, edozein kultura gertzetan, berdin zaitan zerkia izan edo zea izan, normalean emakumea gehiengo izaten dira ikusleen artean, eta genero honetan kontrakoa gertatzen da. Bai, eta gaina beldurrezko pelikuletan hildakoen gehienak emakumeak. Bai, niko izaten joan, behar bada da emakumea gutxi gustatzen zaigula beldurrezko pelikulak, bizitza errealean ere gehiagotan tokatzen zaigulako beldurra pasatzea. Eta ez bakarrik emakumezkoak, baizik eta estereotipatuak gainera, ez oso biziak, eta bar, baina hori beste saio batean utziko dugu tesa, iruditzen zaizu? Una apuntatzen. Ongo naiz, apuntatzen kurso guztia bokau, lasai. Baina orain, guazen hitz egitea kalabazataz, gau beltzaz. Esan dute bixu bat, ez da kalabazak nondi dut itzingo dut, baina hori dena kontatzeko kalabazak gehien eman dituen emakumea daukagu. Eki doktore. Ez dut, ukatuko. Pentsatuko duzu, 80. hamarkadan hazitakoak, 80. hamarkadan beste batzuk lehenago jaiotakoak izan arren, gure osasun mentala zergatik da alakoxekoa? Daragoibulagatik? Ez, kalabaza tripuntziagatik. Eta esango duzu, zer da hau? Ez duzuek kalabaza tripontzia ezagutzen? Nik Donostiako zinemaldian ikusi nuen ondartzan. Garai hartan filmak kalean ere ikusteko aukera genuelako. Hori beste egun baterako beste gai bat izango da. Ikusi duzue autopista ordaindu gabe, A8 doan. Hau duela dagoeneko ia 30 urteko kontua bada, eta oraindik ere txintxo hortxe ordaintzen dugu A8, marabilloso hori. Edo nola ere, Gipuzkoa industrialean barrena segi dezala kalabaza tripuntziak. Pagarezan alkateak. Ordutxo bat gehiago. Egun on, Patxi. Egun gainoko giztua izela, entzun diat, eta infernura eramateko etorri nauk. Merezituk, eta gainera bazedek mejora batzuk egiteko nire makina. Juanma Berasategiren esku hemen antzematen da, baina musika aldetik J.C. Perez itoitz zirenak eta gerora Franerita Berastakiloak ere. Bai, baina ez gaitezen urrundu, ze detaile interesgarri batetan arreta jarri nahiko nuke. Ikusi duzu eta isuna jartzen ari zen hori? Akelarrean akorraren ipurdia musukatzen zuten den. Negertxo maitean. Eta nik enuen nahi, baina... Eta hori ekarreko dizuet, baina itxaron dezagun, aipatu nahi nizuna zer zen, hortxe ikusten geunen gure udaltzein eibartarra uste dut, bai, ezta? Armadun herri horretako udaltzaina ezagit komisionesekoa izango ote den, badakizue hizkuntz kontu hobek, gau beltzonetan ez gera eskapatuko ez aktualitatetik. Ba hortxe, duela 30 urte, dagoeneko,
erderaz isunak jartzen, hori ere aldatuko ote da. Eta orain bai, kalabaza tripuntzia nolatan bilakatu zen asteroide, arek nahi zuen bai, parte hartu festa giroan, ez da? Akelarrean akarraren ipurdia musukatzen zuten den. Neketxe maitean. Eta nik enuen nahi, baina... Hau publizitatean bezala da, Momentu honenean, eta orain segidan ze pasako da, ze, akelarrea, orain dela 30 urte, zertxo gaite gehiago ere bai, ze gauza ikusi genituen publiko zabalari eskainita, Zenbat xehetasun akelarre batean zer egiten den, mesedez, ikusiko duzu zehazki, zer egiten den akelarre batean, gaur gau beltzaren gauuntan. Sorgin hori ez dut ezagutzen. Berria data. Bafeita udezala bizarko gorrori. Sasi guztien gainetik, hogei guztien azpitik! Bakarrik galditu nintzen eta sorginen formula esan behar nuen nik ere etxeratzen. Eta zein da sorginen formula hori? Laino guztien gainetik, azpitik, sasien ondoan dantzan, sasi artean eserita, ez, ondo asmatu ezean, zer gerta dakioke norbaiti? Sasi guztien, azpitik, odi guztien, gainetik. Eta berriro nahasi nitu nintzat, eta horrela nabil geroztik sasi guztien azpitik eta dei guztien gainetik. Eta ala bihurtu nintzen, bai lagunok, ala bihurtu nintzen kalabaza tripontziaren satelitean. Eta ala bazan, saldadila kalabazan. Eta ez bazan, atera dadila herriko plazan. Eta hoxe da, gure Euskal Herria, gure kalabaza tripontzia, sar dadila nahi duen tokian eta atera dadila behar den plazan. Ze oroitzapenak ekarri dizkigun ekil doktoreak, baina orain gauza serioetaz lehen ere, bai? Baina gauza serioetaz jartungo dugu. Izan ere, Maite Larburu esaten badizuet, aski ezaguna duzue, eta bere azken proiektua Amua Antzezlana eta Crack diskoa. Ikusi alduzue, Amua Antzezlana? Bai, elingo igantean, bai. Eta? Ente, miren ente hori. Baina itxaron zerrendan gaude izena manda. Ondarribin. Eta zoragarria, ez da? Maitasuna, zer da maitasuna, zer diran harremanak? Bai, lana bezala izugarri txukuna, eszenaratzea, behar bere doaiak, kantuan aritzen da antzerkian, eta oso interesgarria beharra da norbaiti tekstua egingo zaio batzuek antzerkira joaten dira komedia arinagoak ikustea eta tekstua igual astuntsiagoa egingo zaio, baina oso gustokoa eta komendagarria. Ba, jendeak pixka bat ikus dezan, hemen txai. Asko interesatu zait, oaintxe esan diazuna, holtzara, baina antzerki baten parte izan da igotzea. Aipatu diazu, beldurra ematen dizula, baina era berean askatasuna ere bai hori nola ulertzen da. Azaldu didazu hori. Lehen da biziko zerbait egiten dasunean, bildurra ematen du. Gauza ez ezagun bateta da salto itera zoazelako. Baina beste alde batetik ez daukazu heldulekuik, ez daukazu konparatibarik, ez dezu etzea sartu ate horretatik inoiz, ez dakizu ze aurkituko dezun,
ezin dezu konparatu beste noizbait bizitakoarekin, orduan ez dezu esaten ura baino kerragoa izan da, edo bea izan da, edo hobeto aritu naiz, edo nire espektatiba hau zan. Ez daukazuelako ezer biluzik zoaz, orduan bildurra ematen du, baina bestetik libre zera. Uste ezin diala agian askatasuna eta bildurra agian elkarren eskutik doazelako izango da, ez dakit. Nik horrela bizi dut behintzat. Ignorantzia osoz sartzen zera zerbaitetan. Horregatik zera agian ausarta, ez dakizulako jakingo bazenu, aktorek 20 urte antzerkian pasata gero dakiten guzti hori jakingo bazenu, etxinateke agian hasi ere egingo, ez? Jakingo bagenu Maite zer orain dela 20 urte eta jakingo bagenu bihar ere zer. Baina Maite, gauza harremanen inguruan da segi kontatzen. Espazioak azkenan ere ikitzen dijoaz bere kabuz ere, ez? Bertatik igarotzen den guztiarekin. Igarotze edo bidaia hori pixka bat helduleku hori aprobetxatuta, nolatan antzerkirako bidaia hori, zeia da musikaria baina gehiago bazarela, sortzailea bazara, baina antzerkira salto egitea edo behintzat antzerki obra baten erdigunean kokatzea, hori nola etorri da? Batzuek esaten dute gauzak gertatu baino bilatu egiten dirala, ez? Edo topatu, ez dakit. Esan dezun bezala eremu batean zabiltzanean, zu ere eremu bat izaki, bertatik, zu lekuetatik pasatzen zaren bezala, zugandik pasatzen dira besteak. Eta gauza asko pasatzen dira. Kontua da, erne egotea, hori askotan da zailena, ez? Oso okupatuta gaude gure pentsamentuekin, gure ametsekin, lortu nahi dugunarekin eta gure ikuspegia zulo txiki bat bihurtzen da, ez? Baina batzutan, badira momentu argi batzuk eta erne zaudenean. Orduan, zure ikuspegia zabaldu egiten da, ez? Eta hori gertatzen denean, zer gauzekin topatzen zara inoiz espero etzen dituenak. Kasu hontan izan da, oraingo hontan izan da antzerkia. Gerturatu zaizkit fukstarrak eta eskaini didate antzeslan batean parte hartzea. Egia esan, gaizki ulertu bat ere izan zen guztionen hasiera, ze nik hasiera batean noski beraiek amua jaurti zidaten eta nik oske egin nion esan zidaten musika egingo ote nuen maitasunaren inguruan ibiliko zen antzeslan batean. Eta aktore ere izango nintzala, baina nik ulertu nuena izan zen, musika egingo dut, maitasuna du gai, niretzat hori sekulako beita da eta koska egin nion, eta esaldi batzuk botako ditut antzeslanean. Noiz behinka hor dagoen musikari batek parte hartuko du antzeslan batean. Baina denborarekin hartu nintzen, antzeslaneko protagonistaren papera nik egin behar nuela, eta hor shock momentu bat izan zen, nola, baina ja da hor txenengon, baiezkoa emana zen, eta aurrera egin dut, eta, bi horrelako aktoren artean egotea sekulako ikasgaia da, eta gero Philip Duku deitzen den koreografo bat ere etorri da laguntzera, eta hori ikarragarria izan da, ze gorputzarekin ez jakintasuna handia daukat antzeslan batean barrena mugitzeko, eta laguntza handia eukidet. Amua, Iratiko etxolak, 3 maitale elkartzen dira urte asko pasa ostean. Zer egingo zenukete zuek egoera horretan? Eta galdera izarra botako dizut, asko galdetuko dizutena, egia da antzerkiak baduela funts, ez? Oso pisuzko bat, oso egiturazkoa esan dezakeguna, ez? Eta galdera da, ez, botako dizutena, azken batean, maitasuna benetan politikoa da, hala ulertu behar dugu? Ez dakit maitasuna politikoa da, nik esango nuke ezetz. Baina maitasuna politikoa ere bada, agian hori esan liteke, ez? Eta antzeslana hortik abiatu zen, badalako liburu bat maitasuna politikoa da, eta hor badira artikulo zenbait, Lore Agirre, Idurre Eskizabelenak eta. Maitasuna politikoa da, nahiko xokean uzten zaitun esaldia da, ematen du batak bestearekin ez daukala zerikusirik, baina badu, ze maitatzen ere ikasi egiten dugu, eta maitasuna gizarte batek ere eratu du edo mugatu dula esan genezake, ez?
Ze, bueno, badiralako prejuizio pila bat eta prototipo pila bat. Maitasunak izan behar du, bi pertsonen artekoa, sexu mota honetako edo hartakoa, maitasuna garatzen da modu honetara, baditugu hildo finko batzuk. Eta beraz, benetan maitasuna hori da, hortik ere badu, baina orduan zer da maitasuna. Eta horren inguruan zurrunbiloan sartu ginean, maitasuna ere izan liteke zerbait animalia, ze hori ere bagara, basatia dana, pasio kontrola ezin bat, edo biologikoki tiraka dabilkizun soka bat, eta gero maitasuna ere bada zerbait ukiezina, etereoa, gehiago espiritualtasunetik doana, orduan, hor gabiltza, eta guk agian ez dugu erantzunik topatu, galdera gehiago eta eskerrak, azkenean maitasuna denok ezagutzen dugu, eta pertsona bakoitzak du bere maitatzeko modua, eta danok gara maitasunean espezialistak. Orduan, erantzun bat ematen badiozu ikusle bati, batek esango du baizea, eta besteak esango du, bai. Gola, zabaldu bate bat, eta norberak heldu diesaiola nahi duenari, eta kanpai txiki batek klin egingo dio hemen beste batekan, eta partekatze bat edo besteik ez dela esango nuke. Maite Larburu, aktorea abeslaria, guk hemen esaten diogun bezala polibalientea. Eta antzezlanan amuan aukera duzu abestietako bat entzuteko, baino horixe baita bere azken diska, Krak, izugarrizkoa. Eta pixkat bukatze aldera, diskoa 3. lana bada, ibilbide bat, ze puntutan kokatzen duzu Krak? Krak kokatzen dut, nire aurreko beste diskoekiko leku nahiko eroso batian, esango nuke. Naiz eta Krak izena duen eta hausturarekin lotua dagoen, haustura bat egon delako. Horrek ere atxeden akartzen ondoren, ez? Bai, alde batetik nahiko erosoa esan nahi dut izan dela, ze Krak handi bat gertatu danez, nire musikagintza jarduera erabat aldatu da. Ze pandemia etorri zenean, nik nire funtsesko ogibidea eta nire lehendabiziko soldata Europa erdikaldeko antzinako musikako zirkuitotik lortzen nuen. Hori izan nire lanbidea eta nire ogibidea, eta naiz Hernanin bizi, ni etengabe bidaian nenbilen musika klasikoa egitera Europa erdikaldera. Pandemia iritsi zenean, justo iritsi zen amuari baiezkoa eman ondoren, nire bidai guztiak bertan bera geratu ziren. Eta pasadet, azken 20 urtetan gertatu etzaidana, izan dela, urte terdian ez dut hegazkin bakar bat hartu. Nik hegazkinak astero hartzen ditu, ia ez. Orduan, hori, izan da erabateko haustura, kilometro zeroan nabilela lanean, batetik antzerkiarekin, inoiz egin ez dudan zerbait, eta bestetik nire kantugintza bihurtu dela pixkat, edo denbora neukala nire kantugintzari eskaintzeko. Ze hori aurreko diskoetan ez dut euki, beti izan da denbora lapurtutan nire bidaiei eta astebete etxean maneukan kantu bat idazten nuen. Ze, hortik zehar nebilenean ez dauzkat gitarrak, ez dauzkat nire instrumentuak, orduan beste bat zerbaitetara zaude. Beraz, disko hau horrela sortu da, denbora gehiago eukidet horretarako, horrek erosotasuna eman dit, baina beste alde batetik, inoiz bizi ez, edo azken 20 urtetan bizi izan ez naizen bezala bizi naiz orain. Nago hemen lekutua eta inguruko herrietan lanean, eta beste zerbait izan da, desberdina. Zuretzat kilometro zeroa, guretzako plazerra gertuago izan zaitugulako. Baina, Maite, ja amaitzeko eta tilosetan gaudenez, goazen zintzarrira potetxo bat hartzea, ez da, edo zer gehitzeko, egin? Zerbait gehiago gehitu nahiko zenuke? Aipatzeko zerbait geratu zeuguna, zerbait sakondu nahiko zenukena? Bai, horra aipatu duzu bakardadea agerian jarri dela itxialdian eta bakarrik zegoen jendearentzat gogorra izan dela oso. Eta seguru nago baietz. Eta horrek agerian uzten du animalia sozialak garela eta bizitza edo maitasuna partekatzen ez baldin bada ez dala, ez? Hala ere esan nahiko nuke bakardadeak edo bakarrik egoteak edo bikotean ez egoteak
ez duela esan nahi maitatua ez zarenik, maitatuak danok garela uste dut. Eta bestela ez genuke bizitzaren opari hau jasoko. Bere alde ilun eta guzti hala ere indar batek aurrerantz eramaten gaitu eta uste dut maitatua garelako dela. Ba Maite Larburu, mi esker. Zuei. Bueno, oso ondo, transcendentzia guztia eta gero, nire txanda, tontakeriek esaten. Gorazo malakaregi! Gorazo malakaregi! Bueno, lehen aipatu dugu Halloween zitzengo genula, eta... Barkatu nola oskatu duzu? Halloween. Osongi. Bueno, berez dator Samhain deitzen den festa edo ospakizun aberasmatzen dizuten ongoa. Ze herritakoa edo? Zeltiarra. Zelta, hori da. Zelta zan, jatorriz, eta uztaren bukaera ospatzen zan, eta eguzkiaren, egunak geroz eta motzagoak, eta gauak eta geroz eta luzeagoak zirela, eta hori ospatzen zuten zeltek. Uste zuten zeltek egunak motzagoak izan ala, hildakoak bisita egiten zigutela. Euskal Herrian. Bai, gau ez etortzen direnez, zenbat eta gaua luzegoa denbora gehiago dute. Geratu egiten dira. Trasladotarako. Eta horregatik... Gaua zibiltzeko, ez da? Gaua zibiltzeko, gu ere hildakoa, zombiak gara, tarteka. Tarteka ondo dago, ez da? Elektrizidaderik ez zegoen garai, eta esan gaua, benetako gaua zenekoa. Bai, bueno... Arazo izaten da eguna, argitzen. Bai, izoko zortziak eta rimela daukazunean oraino, eta... Bai, baina orduan eta argitasuna orduan etortzen da momentu txarrenean. Hori da kontua eta? Kontua da, horregatik uste zituztela jakiak eta gozoak eta usten zituzten hildakoek jateko. Eta orduan, hori, irlandarrak estatu batuetara iritsi zirenean... Hau oso datu importantea da. Oso datu importantea da, irlandarrek eraman zutela estatu batuetara, eta horregatik ospatzen da orain mundu osoan. Berez etzan kalabaza, zer zan? Arbia zan. Arbia, baina estatu batuetan ez omen zegoen arbirik. Eta orduan kalabaza, esan zen, ez dago arbirik, zeingo dugu, kalabazak hartu. Eta orduan geroztik horregatik erabiltzen dira kalabazak. Alegi, antxoa balitz ere antxoa. Baina, antxoa bat ezin gozen dut kandela bat sartu. Eta sardina. Ez, baina sardintzar baten ezin dezut kandelarik sartu, eta orduan... Baina sardintzara erre dezakezu. Erre dezakezu baita ere, bai. Segiteza! Baina hildakoei bidea erakusteko, beren itxera itzultzen laguntzeko, horregatik sartzen zituzten kalabazen barruan, aireportuetako argitxoak bezala, hori. Eta ikusten ari gara, uste dut, ikusten ari garela hainbat pelikulen irudiak. Bai, eta eskatuko ditugu, eskatzea libre, bai, irudi horiek eskatzen dauden. Bai, zineak asko elikatu du, ez, Halloween eta beldurraren kontua, ez. Zegia da, beldurra emozioa dela, eta beldur klase hau bintzat, badauzkago beste beldur batzuk inkonstienteak eta konstienteak direnak. Eta, baina, beldur hau, adrenalina sortzen digun beldur hau, bada emozio oso potente bat, ez? Zuek beldur, zuk gustatzen zizu horrelako pelikulak ikustea? Bai? Baterez. Benetan? Nahi pilat ikusten ditut, normalean manta hemen dudala. Mantarekin hola eta tartea meinitetola, baina ikeragarri gustatzen. Zein da? Nik kazetari bezala nahiko gobernu kontsolion loren prentxorreko. Horrekin normalkin nahiko. Galdera bat, mantakin joten ere prentxorrekotara tapatzeko. Eta ze beldurrezko pelikula gustatzen ezkizue? Osa, historikoki zein da oroitzapen... Baina zoana. Nik
adibidez, El Exorcista ez nuen lortu osorik ikustea, inoiz ez, ezin dut. Ez dut Resplandor. Resplandor ikusi ez da? Bai. Oraindik pasillo luze bat ikusten detenean, iruditzen zait biskiak aterako direla. Erorien aranean izan ginenean, besteak beste, bazirudien bertan graduta zegoela. Ohea atean jarri nuen atrankatzeko. Bastatu batzuetan egon nintzenean. Egia da. Colorado egon nintzenean ikusi nun, bueno, hori, igual noiz egitezen... Kontatu. Bueno, igual memoria historikoa, deska. Bueno, ikusi nun, hotel batean dago... Kontuz hemen ez du ezer errepikatzen. Estes Park deitzen den neguko estazio, bueno, hori ez, neguko leku bat, lurretako hotel bat, ikaragarria da ikusten dezu Armendia gainean, eta hotel hori hartu zuen oinarritzat Stephen Kingek El Resplandor idazteko. Stephen Kingek. Beste bat etorri zait burura, psikosis. Baina psikosisek badauka beste zerbait psikologikoagoa. Bai, beste beldurra ematen duna igual. Egaztien pelikula hori jatorrizko izenburua nola du? Birds. Konstituzio plazara joan eta alako baukaz hori bersortzerik, ez? Bueno, kontua da horren, gaur egon, plataformetan, etxan dozkon plataformetan. Konstituzio plazan gainera. Baina usorik ez da hoia Donostian apenas. Seguran isuna jartzen dizkietelako aiei ere. Ze izan zen, zein zuten bere garaian, momentu batean intzuten zerbait. Usoekin. Bai, nik uste akatu. Espekulazioa ondorioa. Bueno, beldurrezko beste aste batean kontatuko dute. Hori, esateren nintzen plataformetan, egun hauetan, Filminen, Netflixen, badauzkazue plataformak ez, nork ez. Hori, ikusetzak ezuela pelikula pile bat, Halloween lotuta. Begira, hortxe daukazue, It, oraintxe kontatu duzula. It, Stephen Kingena ere bada. Hori azken bertsioa, gaurkotua. Bai, Stephen King. Nik gauzaz kontatuko izuet, ematen du ez ni gehiago naiz liburu zela ez da hori, baina It irakurri nuen, oso gaztetan irakurri nuen, ez nitzan gai izan gau askotan irakurtzeko. Kriston amesgaiztuak izan ditun da pelikula orduan irutu zitzetan, zen liburuarekin hainbeste beldur pasa nuen. Asko impactatzen zaitunean beti pelikula... Begira, ze bitxiarik. Ordutik ez du beste... Ordundik dena paiazo hiltzaileak ikusten ditu. Ordutik... Ba, ez duk esango liburu novela arrosak ikusi. Nekan arrosak idazten ditu makarrak. Eta? Ez duk esango liburu batek sor dezakenik beldurra. Osea, novela erotikoak badakigu zer sortzen duen. Fisiologikoki. Gorputza, claro, azkenean gorputzaren erreakzioaz ari gara, ez? Bai. Baina beldurra ez den dik sekula sentitu liburu bat irakurtzen. Nik ezin bukatu benetan, ikeragarria. Erotikoarekin ere itzengo dugu beste batean, apuntatu dut. Eta liburu ezin bukatu ere? Baina liburu erotiko bat ezin bukatu? Esaten dute, liburu erotikoak diala esku bakarrakin irakurtzen direnak. Eta zu hain egon zela eskua horrela bakarra... Ematen duene baino gauza gehiago egin ditzaket. Titanioak sekretu asko gorde ditzak. Titanioak erakartzen bere baitan. Bueno, eta beldurraz hitz egiten ari ginela, ze? Beldurraz hitz egiten ari ginela, hoxe izan da, dara? Bai, bueno, kareta bintzat, ez? Bueno, kareta bintzat, beldur gutxi emateko. Eta orain esku alde bakartasunez ari garela, eta ez guazen aktualitateari pixkat egurre ematea, ez da? Eta aktualitaterako ere, Egil doktorea. Ze uste zenuten, kalabaz tripontziaz bakarrik itzingo genuela gaur? Aktualitateari zorrotz, zuzen, luma eskuan hartuta, bola luma eskuan jaurtitzeko prest. Aktualitateari nola alduko dugu? Gau beltzak ere askorako ematen du, eta gaur gainera Zumalakarregi gurekin dugu platoan. Barrura mesedez, napardez. Nahikoa da! Utzi zuen txorakeriak eta konzentratu gaitezen honetan. Zein da zuen plana? Ez dau planik? Bai, zerbait ikasi balin badugu egungo politikan zera da. Plankora biatxoek ez dutela funtzionatzen. Dago planik? Tira, ondo, hartaburu
parea. Don't te preocupare, Zuma! Bai, plana zera da, horra sartu eta zaplak astea. Gure bizimodu baketzua ikasiko da, bie. Ostiaka bada, be. Tira, ekin, eraso! Eta plana beti da gauza oso importantea orain, lehen eta gerora ere. Zuek jarraitu zuzen, errekan txalupa badezue. Baina zuek? Guk nasaraziko ditugu, zuek segi Iruñera. Zer gertatzen da? Osgarren egunean begiratu egun senti aldera. Zer dinosu flipaue? Joder, eraztunen jauna motel. Eta plana ikusten duzue, pitxun, zer da, izarretako gerra? Ez. Napardez, zati bat bai behintzat. Baina nora helduko dira gure lagun borrokalari batzuk? Hauek, kasu honetan, txapela gorripean hilda daudenaren itxura egiten, hilda daude berez, pitxun, eta karlista garaiko uniforme hauek, Kontuz, kokodrilo daudela. Ze kokodrilo? Zer nola hongo dira kokodriloak zadorran? Eta kokodriloa daudela? Tira. Kokodriloak zadorran, aizue, agian bai, gauzak dauden bezala, ni behintzat Ebro ibaia gertutik zainduko nuke, eta bide batez, zadorra ere bai, zergatik ez? Otegi zakiloi, sozialdemokrazian azkarria. Junda itezela danak ternuara baleak salbatzea. Eta zer ziren Islaiaren atzeko pantalla garden horiek. Politikari guztiek erabiltzen dituzte hori. Zein nazka. Ja, eta plastiko kriston bilo kontaminatzeu? Eta alkandora txuriak, eta... Esateit, azkenean danak aita santua baino zuriagoak. Falta zitzaiguna. A ber, baino, orduan zer gara, errejondarrak? Sozialdemokrazian azkarria. Podemosekuak gu baino ezkerrago daude. Kupekuak bezala izan barko ginateke. Kopon! Baina zuek ze uste dezue? Hegemonikoak izateko lehenengo zentralitate okupatu behar dugu, bestela beti hongo gehazokuan. Naio zuluan egon, liberal deskafinatu izan baino. Liberal deskafinatua izan baino, bueno, aizue, ez dakit. Aktualitatea zitzeko Nik hemen ikusten dut, badagoela, zer esana, behintzat, batetik badauzkagu aurrekontuak, negoziaketak, sindikatuen norgehiagokak, zein ote da ezkerrera gorako joan den hori, zein geratu ote den erdibidean deskafeinatuta. Aizue, politika egintza ez da asko aldatu, azken esan dezagun dagoeneko mendeak aipatu ditzakegu, edo Zumalakarregi itzula deitza bai. Baina, nik zer pentsatzen duen berez? Bueno, Zumalakarregi zer pentsatzen duen? Pangoiko eta ligezarrak. Orduan, oso... pentsatzen duen? Gaurkotasuna handikoa nire pentsaera. Bai, nik uste dut, ala ere, Jose Mari Espartzak herrieta egingo ligukeela, oso gaurkotua dagoen irudi bat izan daitekelako, ezta? Beraz. Errebeldeak izan ote gara Euskaldunak, eta gure artean eztabaidan aritzen, aritutakoak. Hoi beti. Bai, ezta? Errebeldeak? Eta errebeldeak, bai. Nire ustez ez. Ez? Nire ustez Burugo gorrak bai. Burugo, eta nire irudipena azken urte hoetan berez oso klasikoa garela. Bueno, azken klasikoa konservadorea. Kontua da, aldaketak behar bada beste herri batzuei baina gehiago kostatzen zaizkigula. Izan ginen azkenikotakoak kristautasunera heltzen, azkenikotakoak Elizarekin nolapait hausten, koste egiten zaizkigu aldaketak, orduan horregatik esaten nuenik, errebeldeak ez dakit, baina kontrola ezinak eta bai, zatik gu gureari eusten oso abilak gera onerako eta txarrerako. Eta orduan azkenetakoak izango gara iristeko? Nora? Bueno, aietetik pasa gera, lakumbre atzean utzita, aietera iristea lortu dugu. Ez da gauza txikia, gaur gaurkoz, baina ziur naiz, eztabaida hauek ikusiko zuen, Chanelon hau eskutan zer dabil neska hau. Bueno, labur pixka bat ematearren baita aieteri ere. Aietera heldu garen honetan, zuek uste duzue eztabaida hauek akabera izango dutela? Ez dakit bani? Eta gainera beti bezala, liderrak gizon bat.
nahikoa dala, hostia, heteropatriarkatuari kaina! Baita ekologia hier. Ez, esto, amalurrai hortzak eakutsi. Ez, joder, defendatu. Gizakin azka mateu. Zer da guain? Sozialdemokratak? Feministak. Ekologistak. Poetak. Bekadunak. Euskaldunak. Nafarrak. Zer, eta honei esaldi osue galdetzen ea, zipaioa den. Ixo, Andrei! Baina, zuzentzea. Kristina Leringoa. Banekien eztabaidan arituko zinetela. Banekien bezala, zuekin kontatu halko nuela. Eta aldu dira beste behin ere nafarrak? Haiene, ezkerreko eztabaidaz gainera, gure identitate aniztasun hau nola kudeatu. Izan ote gaitezke anitz, zentzu denetan zabal. Haiene, nafar hauek nora eraman gaitzakete beste behin ere? Zein da gura berria? Euskadi? Ez. Euskal Herria? Ez da ere. Euskal Herria subjektu kulturala da, baina subjektu politikoa Nafarroa. Ez algara denak nafarrak. Ni Barakaldokoa naiz. Eta nafarrak bagera, lider nafar bat beharko dugu. Nafar guztiak batu eta inspiratuko dituena. Indartsua, azkarra. Bernardo Barrena? Carlos Garaiketxe? Bitxora Jape. Bakartxo Ruiz. Pocahontas? Ez, Antxo, azkarra. Bai, jaidezu horrekin. Hilik dao. Ez denbora luzian. Artxila, murtxila! Begira! Pocahontas nafarra ote? Hori bai ez genekiela, San Fermietan aurkituko ote dugu, ez dakigu. Badakigu besteak beste bertsozalen elkarta aurreratu egin dela eztabaida guzti honetan eta hiriburuzagian egingo duela gaur 8 baina urtebete inguru pasata. Beketik Iruña aldera, hau ere izango ote da zerbaiten ondorio, sukalde lanaren kontu ere izango ote da, haieten gelatxo bat ote du bertsozalen elkarteak ez dakigu. Hala eta guztiz ere jakin nahi dugu, ze pasa den txori nafar horrekin, ustez nafar erreinuaren azken ordezkari goren barura bideo. Artxila, murtxila! Ai, besamela! Amets bat izan Zer da, nahiko. A ber, jarraitu estenarekin. Jarrai deza guzti honek. Musikarekin sorotan belen hasi tartean armatiro pun eta ez dakit non bukatuko ote dugun. Kalabazarekin hasi dugu eta bukaera, aizue, hasi asmatzen zemen bukaerak, kontakizunak eta errelatuak anitzak eta polikromatiko herrikoak ere izan beharko dira gure herri santu hontan. Aktualitatea, Aktualitatea ikeragarria. Baina oso kontzeptuala, baina ez zaizu iruditzen egia dela pixkat Euskal Herria laburbiltzeko oso txukuna dela? Zer nik uste kontzeptu guztiak sartu ditula, honeako eta txerreako, ez da? Bai. Eta bertxotan. Baina asko bintzai bai, pilula bakarrean ta denak. Baita, identidad, nafera eta dena eta folka eta dena. Interesgarria da, esatik lehenu, kalabaza tripontziarenak ikusten... Folka, musikaren ez da bai da, folka ez folka. Kalabaza tripontziarena ikusten egon geranean nik pentsatu dut, jo, orain dela 35 urte ze lotsagabe ziren euskal sortzaileak eta gaur egun ematen du dena izan behartuela politikoki zuzena eta hola, ez da, zenbateraino zurruna den, ez, mugitzen den, gero ikusten dituztu horrelako, ez, saiakerak lanak, eta horrela, eta esatez, ez badago arnaserako tarterik oraindik ere gure... Gu ez dela? Bai. Claro. Orain lukete utziko hori seguruen zinemetara iristen gure umei erakusteko. Esan gorkete, bade retro, satanaz. Baliteke, baina kalabaza tripontzia ere, Nik aitortzen dut, ni guraso nintzala, kalabaza tripontzia atera zenean, eta euskeraz egina zegoenez, eta Juanma Errasategi pasaitarra izanik eta horrela, nire alabak ikusi zutela, gehiagi epaitu gabe
egokia ote zen haien adinerako edo ez? Bai, noski Zentzura bai. kulturan bizigea. Handia, momentu handia. Bai, Gauzak aldatzen doaz eta gauzak aldatuko dira. Eta sortzaileak baditugu ikaragarri onak ikusten ditugun bezala, eta hori ere... Eta ikaragarri txarrak, eta horiek ere behar ditugu. Jode, bai, ikaragarri txarrak ere baditugu, baina hori ez dugu gehiago publizioa dago. Jakiteko. Bueno, Euskal Herrian hainbeste rotonda edukita, hainbeste obra gehiegi jarri behar dira. Beraz, horrela ikusten da, ez? Mailak eta badaude, ez? Bai, ez izenak dauzkate jendeko. Arte garaikidea rotondak eta gizartea ba. Horrere pixka bat ezinezko da jakitea, zerekin hasiko gehan hitz egiten, da zertaz amaituko dugun hitz egiten. Bizitza horrela da. Bai, aktualitatea zaietez hitz egiten hasten gara, bitxora iapetik paso egin dugu, artxila motxila batetik eta Gasteizko rotondetan amaitu. Eta gero esaten dute garai batean Ibarra zala, ez da? Egiten zituna kriston sarrera kalbiste batetik bestera. Printzipiante bat zen hori. Bai, denboraren makinan. Denboraren makinan. Eta asko galdetuko jozu ezun buruai. Eta Ibaik zer egiten du? Giza joa ez diote guzten hitz egiten ere. Ez. Zaila. Bai. Ez dizu guzten? Barkatu. Beste galdera bat, Ibai, zeitezu hemen. Ibai, zeitezu hemen, zekarai bat eutxi eta... Momentu batean tesari zen zure, orantxe bertan. Besoai eusten, esan ez bezala... Brian Currya naiz. Brian Currya. Eta zamalakarreri alboan. Bai, kurri bai, saltza guztietan. Beraz, bikain, bueno... Zer dakarkizu gaur guretzako? Dakartzizu. Bere makillajez ez ez zer esan. Esan diot leheno panda hartza. Nik ez karetari behar, jabakat. Jantzia daraman. Denok daukagu. Babarkatu. Kareta eta kabezera zuretzako. Bueno, hau da nire kareta zarra, ze denboraldi honetan proposamen berri bat dakarkizuet. Bueno, badakizue, eta honen arira, ez dakit, aurreko urtean etorri nintzala lehenengo aldiz. Bueno, dokan, biltzen hor grabatzen, eta garai hartan nenbilen Instagrametik zuzenekoak egiten. Bueno, aurten horren tankerako zerbait egingoet. Eta atala dituko da kamikazeak. Zergatik kamikazeak? Zergatik kamikazeak. Zeizki daude, kamikazeak. Z eta K. Hori batetik eta bestetik, atalaren izaera oso ongi deskribatzen duelako hitzak. Gonbidatuak direlako nire kamikazeak. Eta, bueno, aurre ingo diote elkarrizketa nahiko azido eta... Zur zeu ere kamikazea zarelako. Piskate bai. Baina ez dute hilda bukatuko. Gaubentza da, baina ez egizte. Ez. Kamikazeak bai, baina ez zeriotzarainokoak. Ez. Ondo dago jakitea. Eta helburu da pixkat, gonbidatuak o kamikaze horiek gehiago ezagutzea pertsonal mailan. Ze olako elkarrizketa formalaz, bueno, ni behintzat ja neko nekatua nago, beharrezkoa dira, baina beste formatu baten, o behintzat ez dakit pixkat kuskuseoa. Biluztaraziko diezu. Bai. Olako zerbait ez dakit, ikusiko dugu. Spoiler txikiren bat, gonbidaturen bat? Spoilerrik ez. Spoiler bakarra da, igual, aurreko, Etxetxola Rosatik zuzenean zan, aurreko hori, gonbidatu berdinak ez dela izan. Osea, egon zinatenak ez espero bere deirik. Ez. Eta zeintzuk ziren ba? Ikusiko da, txartu bideo da. Elkarrekin bizitako momenturen bat. Askotan etortzen zait burura, Hernani Sagardotegian ibilitako egunura. Gogoratzen duzu, ez? Bueno, gogoratu. Erdipurdi bai. Beste bat, Sanferminetako azken egun batean. Neko destroy. Baina, bueno. Erakutiko ditu, Baitan eri esker. Nola, ¡Opa, ¡Qué chulo! Eskuragarri dago. Bai, eskuragarri bar du. Oso txuko ni bai. Ikusteko. Oso ona. Llamada. Hartu eta kolgatu inbozkari. Bestela hartu, Aizu, kaixo, hemen kaien. Zer baino. Hartu barko dezu. Hartu barko dezu. Ia bai esan. Bai, ni naiz. Bukatzen du, Ibai. Hau da bizitza, lanean zaude, tia. Ya vale, tanta zorra. De colgar el teléfono ahí a lo loco. Claro. Bueno, pizka denetarik. Ai, ama. Kapasa zara, hitz egiteko eta fumura iztegurak ateratzera? Así, en plan... Bai. Bai kontatuko bizagatik, venga. Nik ez dago gauza asko izateko, ekipo. No es posible unirse.
¿Por qué no es posible, Itu? ¿Qué ha pasado? Bueno, bitartean, kontatu behar dizuet, lehioa itxi behar izan detela, ze tartzear neukan listor belutin horietako bat. Izai una cagadita, izan beldurra mako diate. Itu, agertu zaizu, ai ama, listorra mentxe dago. Ah, igual aktualizazioagatik, Itu, no tendrás la actualización vieja? Zuzenekoen, ez ustekoak. Egunero, bezala. Pote, dildo, eta nor bialiko zenuke zubietako erraustegira. Importante, bale? Emango izkizut, 3 izen, eta erabaki beharko duzu, nor. Ah, vale, vale. Urkullu. Eneko Goia, vale, eta? Eneko Goia, eta Munilla. Ay, Dios. Pues es que no me tomaría un pote con ninguno, baina de tomar un pote, pues no sé, le comería la oreja a Eneko Goia porque a Munilla ya se la comí y es un puto mentiroso. Hay que sodomizar a Munilla, o sea, Munilla necesita que lo sodomicen, está súper claro. Eta gero erraustegira Urkullu, o sea, eran kontu batengatik. Pote con Eneko Goia, hostia, sería más un pote de discusión. Eta man? Si aldia eramangarriagoa izaten lagundu dizun objekturen bat? Bai. Zer da? Planifikadorea. Ai, ama, Eta konturatu naiz, konfinamendu honetan, que tengo un serio problema. Me encanta planificar, tablak egin, egunean egin nahi ditudan gauzak programatu, eta sabete ditut horrelako bideo bat. Soy muy friki, lo sé. Eta gero, el placer de hacer cumplido. Ya Me está, encanta. la traba. Zutara. Ez da pentsatu ere. Ez. Kalatraba zutara orduan. Bai, enbesteko kaltea egin dio arkitekturaren pertzepzioari, zuk aldatu krasarena, bai, atzutik aurrera aldatu dut erantzuna, nire krasa berria da. Oiana. Bueno, pues orduan zure kras berria oiana da, ezkerra bota duzula. Ai, Ander, juni nintzai? Honi naiz. Ni menago. Ah, bai, Ander, hola, ai. Ez dakit, zuzenekoen zuztekoak, ai, ha salido. Bueno. Cosas del directo. Me zuten, Ander. Jendean egarrez dago, ai ama, imposible. Bale, imposible, nengo aldia izango da, ogertzen zaidala. Kirola izan da, nahiko zen. Ander kendu wifia. Esaten dute. Uy, wow, highlight. Espero que no te atragantes. Bueno, se está atragantando un poco el wifi, también te digo. Entzun diazu, Ander. Beitu, hemen bate jartzen du, pila bat mozten da. Arren, favorez, mesedez, otoi, wifiak entzeko. Bueno, aitortu behar dizuet, hau, izaten ari dala, orain arte egindako zuzenikorik zaiena. Osea, zaiena, baina lasai. Ai, juten zait, Ander. Bigarren nahi dut, oso modu sakonean. Ez dago komunikazio jari horik. Niretako ere zaila da, horrela matea elkarrizketa. Eta nahiko nizuke entzun. Ai, se ha ido, pero bueno. Ánimo. Claro que sí. Ánimo, pilla. Hori da berretena montontan. Animoak behar ditut. Ostia, ikusi ditu ez aztal polita dakoan, argi honekin. Azkeneko saiakera, No lo den ni medio telediario. Se ve. Qué puta miseria de vida, Agian falikoa da, kontra. Nahiko falikoa da. Bueno, y si es multifunción, tú verás. Hello. Y no hay que ser tu tatu. Oh, mamá. Soy muy drama queen, Es muy drama queen. Vete a recuac. Ai, ama! Ai, ama, ze ondo! Zeuzera, Ibai! Bueno, gaur egiten, bueno, horrela egiten dut baino. 2 segundu. Bai. Y me creo guapa, vamos. Ahí va. Oh, conexión. Hau, ikusten ari gineana, orain ikusten dena da lanaren sufrikarioa, ez? Zenbat sufritu dezun elkarri. Baten batek mezuak bidalit, nik errepikatu nahi dut, baina ja esan diot, sentitzen dut, Ibai ez ditu berriro egingo. Onbiatu berriak eta gaina aktoreak, ilustratzaileak, bertsolariak, filosofoak, flipatuko dezue. Zuk esatezu kamikazeak direla, baina zuere ikusi zintugun hor, zuere biluztu zina, zure sekretutxo guztiak agerian utzita, ere? Bai, egia da, eta ikusi dezuenez, klaro, itxialdian izan zen, itxialdian gero denak den itxian, eta wifian kalidadea zen, eske, nabaria da, bideoan nabaria da. Saio batzuk zuzenean gogoan ditut. Ez dakit gure ikusleak dituzten gogoan, eta ez badaukate memoria historiko handiek ere. Eskertuko geniek, ez baluteke horretuko. Etxetik egin genitu batzun. Egin genitu. Baina egia da, etxetik ematen dizura sensazioa, baina ez daude eskuragarri, Ez daude ikusten? Ez daude eskuragarri. Bueno, beste mezu bat jaso beste fase batean sartu gara. Ekine beste mezu bat jaso. Malakarri beste fase batean sartu gara. Ekine beste mezu bat jaso. Bueno, baina egon. Urtezarretako saioaren inguruan zerbait esan dizute zuri, ezta? Bai, esan behar dut, eta hori esan da gauzat esan dizuet.
agian egingo dugula berriro. Eta mehatxua da, esan ziguten asko gustatu zitzaiela orain dela 2 urte eginiko urtezarreko saioura, hain ondo pasaren, hainbeste parra egin genuena, beraz, mehatxua hor dihua, noski, taldeako azten badigu, eta oneritzia bali badaukagu, mehatxua hortxe doa. Urte berria, akaso gurekin hasiko duzula. Edo bukatu bintzat. Edo bukatu. Eta bukatu eta hasi? Gau beltza luza ezagun, ezta? Gau beltza luza ezagun 2023 urte arte zer polita. Baina egia da, Naroa, eskatu badizute, eskakizun nahi izan baduzu, kultur maila aintzat hartzekoa duen. Batek eskatzen badigu, aintzat hartzen dugu. Baten eskaria nahikoa da. Banik ingo nuke gauza, beste batek eskatzen badu, orduan bai. Orduan jak jo, emizu bat jaso dut orantxe, mira. Baiet. Egin dezagun ariketa, beraz. Egin dezagun ariketatxo bat egingo dugu. Urtezarretako saio berezian nahi baldin baduzu, Idatzi. Idatzi? Nora idatzi? Esan posta bat, esan sare sozial bat. Badaukazue Twitter kontua, Facebooka, Instagrama, sare gehiago, baina batez ere 3 horiek ziur horietako bat baduzuela, Amaika Telebista, tikitaka, egin zuen eskakizuna. Eta ez baduzu nahi, ez eskatu abestirik, baina eskatu. Ez baduzu ere nahi, esan. Ez dizuagu jaramonik egingo, baino esan, ez da? Hori da importantena, parte hartzea da, importantena. Ez irabaztea. Ez irabaztea. Orduan badago pentsatzen soñeko tala, o nola? Pentsatzen, hasi pentsatzen. Bai, igual beste txapel bat jarri dezakezu, lentejuela batzuekin. Zaket, igual 5 hartuko dut programa guztietarako. Bikain, denetarik egin dugu. Kontatzen zate, jarraituko genuke izan ere hasi dugu saioa. Eta gogotsu batoz. Eta luzerako batoz. Eta hori beste mehatxe bat izan. Luzerako batoz. Eta... Barrura bideo? Eta izorra. Barrura bideo zen, beldurra sartzeko, beldurraren barrura. Eta luzaroko etorri gara, eta jende guztiak beldurra. Gau beltzan zer dira beldurra ematen dutena. Zombiak, harimek, esate astero hemen izango baituzuela. Astero egunez egun, taldek ete pego. Zergatik nahi bezolako, badakigulako. Bai, eta sartu bideo lasai. Eta sartu bideo jaz, Bai, bai, zue, gogo badaukazue, guk gogoa eta erdi. Eta orain bai, amaitzeko ordua puri-purian daukagu eta naiz da sinistu hau horrelako dalako. Hemen ari ginenean bitarten bideoak ikusten edo hitz egiten, Ibai bapatean zeon, esan diot, esan orain polburoia, esan Pamplona, esan zio zer. Aiote. Ikuste duzue. Salva melimonen antza izateko, hau bakarrik faltan dut. Salva melimonen ez aipatu, horreko itzi. Neba duze bilarejo aipatu, baina salva melimonen. Bilarejo. Kontua da, mirintxu bonboi batzuk ekarri dizkigula ospatzeko. Hemen garela. Berez guri ez, pelota egiteko. Ikiri eta realizatore egitala. Bale, pelota egiteko eta soldata egotzeko. Ondorioz, bonboi batekin amaituko dugu gaurko saioa. Plazer bat izan delako. Zuentzat, nik uste plazerra izan dela eta gazteak, eta ez bada, zigorra izan bada eta ez plazerra,
hobetzen joango gara. Baina, bueno, plazerra zuekin bueltatzea, plazerra zuela hauekin hemen egotea, bonboitxo batekin gozo-gozo amaituko dugulako gaurko saioa. Da etorren, Dantza? Ze gogorra egin da, naudena ez da? Eta orain, zenbat aldiz esan genuen iragan urtean ez da? Ikusi nahi genuela argia tunelaren amaiera hortan. Dantzatuko dugu eta ze. Bueno, parrandatxo bat, orain tokatzen da, ez da orain batoz gau beltza bai, baina segituan San Tomasak, gero datoz tamborradak, Donostiarrentzat diot, gero inauteriak, ja badator dena, ez da? Badator eta kolpez kolpe gainera badator aste osoa betetzeko asmoz, momentuz kolpez kolpe berezia izango delako eta laster albistegia ere martxan jarriko dugulako, baina gauzak pixkanak egitea gustatzen zegunez, hori ere pixka bat aurrera gotorreko da, baina badator. Beraz, aste osoz izango duzue kolpez kolpe, nahieran, saioa ikusgai baduzuelako eta sareetan, nahi beste, eta bakoitzak hautatzen duen moduan, eta bereziki momentua. Zuekin bizitzera gatozela? Zuekin geratuko gehala? Oian, jaten ari dela, komunean. Komunean, ze polita. Ze polita, gaur egun nahieran gainera mobilak intzoaz, komunera ere bazaz, bueno, guen eskatologiko ez gira jarriko. Bueno, esan dakoa, mila esker, muixo erraldoi bat, bonboia jatera guaz, eta dantzatu egin nahi duzuen? Bai, hartzpanda, Zumalakarregi, zuia hemen zaude, ja etzea eterea, hemen zaude, eta eki, zu ere hemen txe, bonboitxo bat bai? Bai, bonboia zu. Bonboia zu. Niko horregatik etorri nahi, non? Bueno, kuadrilla, lertokari gehiago esan gabe. Mala hierbarekin eta guazen pixka dantzatzera. Aio. La mentira nunca mirará, es tu rastro el que sigo yo y me devuelve por el camino de piedra. Navarra tiene cadenas por adentro y ali, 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 la. Navarra tiene cadenas por adentro y por afuera. Navarra tiene cadenas. Sal, ven a bailar los cantos de este lugar. Ven a bailar los cantos de este lugar. Ven a bailar los cantos de este